Doinukin zerikusik ez baldin baduke ere, Euberri eunak ditugula eta euskerakin zerikusi dauken gauzatxo bat esan nahiko nizuke. Azkeneko urte luze hauetan, Euberrik inguratzen dienen leku guztitan Gabon zaharra hitza entzuten dugu, oso maiz. Eta agian, ez dakit, instantzi ofizialetan onartua egongo da, ez dakit. Euskal Telebistan da, behintzat oso normal bezala entzuten denik, Gabon zaharra hitz eta ez dauket idei hori nundi datorren azkenen guretzako beti izan da urte zahar gaua, baina ez guretzako, gure gurasoak urte zahar gaua esaten zuen. Beraien gurasoak urte zahar gaua. Euskal Herrin, Eguberritako egun garrantzitsuk, Gabon gaua, Eguberri eune, urte zahar gaue, eta urte berri eune die. Gabon bakarra dago, Gabon gaua. Eta da, 25 bezperako gau hori. Hori da Gabon gaua. Orduan ez dakinik, edo gazteleratik itzulpen txar bat eginda, hasita baten bat zabaldudan hitza ote dan, edo ez dakit zer izango da, baina nik ez dio behintzat inongo zentzuik ikusten. Euskerak beste batailatxo bat galdu duelako nago. Oso txikie, baina egunero olako pilo bat daude. Eta ez gaztelera erruduna dalako, Guk ez deulako aintzakotzat hartzen da gure utzikerie edo gure zabarkerikatik, hola dijo, Gabon zaharra, jazta. Gabona bat da. Ez zaharra eta ez berrie. Gabon gaue. Baliteke arrazoik ez izateanik, eta horrela balin badaba baten batek tira deila nire belarritik, eta arrazoiak ematen balin badizkit, jazta, onartuko dut eta kito, baina nik ointzat hori, lehen esan dizutena. Gure aurreok sekula ez dietentzunik hitz hori, eta nik animatuko nizuke hori urte zahar gaua dala, eta hori esaten. Bueno, eta bestalde, eskudoinuak kanalak urte bete behar du nontan, gaur 28. saioa burutuko dugu. Eta Eguberri egunak gainen ditugula eta gaurkoa besteetatik desberdintzen den saio bat egitea bururatu zait. Eguberri doinuei buruzko saio bat egitea logikoa izango litzeke, baina hori agian datorren urteko Eguberritako utziko dugu, ea ordu arte aguantatzen deun. Eta gaurkon ez dutzu gehiegi aspertzeko asmoik. Gabon kantetan baditugu bi joera, nola baita esatearren. Alde batetik, Jesusen jaiotzari buruz lotuak ditugun kantak, eta beste aldetik folklore mundutik edo datozkigunak. Denak, batzuk eta beste, gutxiengo osagarri batzuk betetzen dituela esango nukenik. Goxotasuna sortarazteko doinuk eta erritmok, eta hitz egokiak edo, hitz goxoak, familia, lagunak, etxea, elkartasuna, holako hitz goxoak eta, tximinia eta suaren ingurun kantatzeko aukera edo, ematen duenak, ezta. Azken finean, anaitasunera bultzatu eta gure sentimentuak mugiaraziko dituen kanta bat. Horietako bat da, gaur kantatuko dugun etxe honetan Gabon kanta. Josu Bergara Bizkaitarraren kantu eder bat. Bergara Aretxabaleta ditu, abizenak Josu, baina Bizkaitarra da bai, eakoa. Josuk dionez, bere izebaren etxeko sarreran, idatzi badago plakaren bat, eta bertan etxe honetan sartzen dana etxekotzat hartuko da dio. Eta Josu berak esaldi hortan oinarrituta 2019 grabatuzun Gabon kanta da, eta arrezkio Euskal Herrin asko zabaldudan kanta, eta ez Euskal Herrin bakarrik, Euskal Herritik kanpo ere bai. Gaurkon Leireri eta Joni eskertu behar diet, Aikei lagundu nahi izana, gaurko saioa osatzen.
eta beraiekin kantatuko dugu. Berridore lotuko gara, zutondo arrenok batera, olentzero noiz aldera matxini jenbetiko galdera. Laborarian akartuta, zenide herriko lagunak, etxe honetan sartzen dana, etxeko txandatuko da. Laborarian akartuta, zenide herriko lagunak, etxe honetan sartzen dana, etxeko txandatuko da. Laborarian akartuta, zenide herriko lagunak, etxe honetan sartzen dana, etxeko txapatuko da. Laborarian akartuta, zenide herriko lagunak, etxe honetan sartzen dana, etxeko txapatuko da. Guretzat hauxe ondizena, munduko altxorrik ederrena, amu mailagoa euskara, gainoak egingo da berbera. Laborarian akartuta, zenide herriko lagunak, etxe honetan sartzen dana, etxeko txandatuko da. Laborarian akartuta, zenide herriko lagunak, etxe honetan sartzen dana, etxeko txandatuko da. Laborarian akartuta, zenide herriko lagunak, etxe honetan sartzen dana, etxekotzat hartuko da. Laborarian akartuta, zenide herriko lagunak, etxe honetan sartzen dana, etxekotzat hartuko da. Zorionak! Eta eguerrion! Ondo pasa! Eta besterik gabe, Eskuduño familiko kide bakoitzari besarkada handi bana, eta egun ederrak igarotzea. Hoxe opa dizuet.